Istorio hau desira batekin hasten da. Samarak 18 urte betetzean izan zuen desirarekin. Samarak lan bat aurkitzea eta bizitzeko toki bat izatea zituen amets, baina egun hartan ohartu zen bidea etzela erraza izango. Oztopoz beteriko kilometroak ibili beharko zituen bere helmugara iristeko. Bera baino lehen ere saiatu ziren beste batzuk eta ametsak zapuztuta bueltatu ziren gehienak. Hala ere, saiatzea erabaki zuen. Bidean ezusteko ugari topatu zituen, batzuk argiz beteak. Eta beste batzuk oso ilunak. Aurriritzien basoa behar zuen izan hark, hobe zuen halakorik ez entzun eta handik atera. Hainbat egun oinez eman eta gero, beste toki batera iritsi zen. Samarak pentsatu zuen, ate asko daude, denetara hotxe egingo dut eta utziko didate nonbait sartzen. Baina oker zegoen, isten diren aten irira iritsia zen. Triste atera zen handik. Orduan, istorio zar batez oroitu zen. Leize ilun batean milaka begi begira dauzkazun istorioa. Begirada ezkorren leizean zegoen. Atzera egin zuen, izututa, baina berandu zen. Pentsatu zuen bere ametsaren amaiera zela hura. Baina orduan, argi batek dir-dir egin zuen iluntasunean. Urrunegi iritsia zen dena bertan bera uzteko, oso gertu zegoela sentitzen zuen, beraz aurrera jarraitu zuen eta irtetean hantxe ikusi zuen. Pare-parean zuen bere helmuga, zerora iritsia zen, berdintasunaren irira, marmarren ordez adorezko hitzak entzuten dira. Ateak ez daude bete itxita, eta mundu guztiak du aukera berdina. Bada hala ere kontatu ez dizuedan zerbait. Samara ijitoa da. Eta honek, haren istorioaren amaiera badirudi ere, hasiera besterik ez da. Istorio hau ez dago gazte baten bizitzan oinarritua, ijito izateagatik zailtasun gehiago gainditu behar izaten dituzten askoren bizitzan baizik. Arbuio sozialaren eta diskriminazioaren ondorioz aukera gutxiago dituzte. Eraiki dezagun gizarte bat nun inorrezten desabantailarekin hasiko. Berdintasuna zerotik hastea baita.